Ez dizute kontatzen, Osea, zuk benetan sentitu eta praktikan jarri dezakezu hori. Orduan zerbait ezberdina da. Oso modu sinplean, baina eraginkorrean ikas dezakegula zerk egiten digun on. Eta hori gero gainera, ikasteaz gain, praktikan jarri dezakegu bakoitzak modu individualean. Eta beharrezkoa, gorputzaren kontzientzia hartzeko, osasunaren kontzientzia hartzeko, da gorputz eta pertsona guztiei zuzendutako espazio ireki bat, seguroa. Askotan jendeari kosta egite zaiorlako jardunaldietan parte hartzea, pentsatzen duelako, nik ez dakit dantza egiten, lasai. Oso baliagarria izan daiteke, ematen dizulako aukera zure burua, gorputza, bizitza, harremanak modu osasuntsuagoan bizitzeko eta dantzatzeko. Askotan iruditu zait dantza eta osasuna bi gauza ezberdintzia edo etzoketela loturarik. Nik dantza batez ere plazerragatik eta egin izan dut, praktikatu izan dut, eta osasuna beti ere zaindu nahi izan dut, baina beti ere bakoitza bere aldetik, ezta? Eta ikusterakoan bi horiek lotuta eta gainera lotura zuzena dagoela beraien artean, niri pertsonalki interes handia pizten diten gaia da. Ez dirala bakarrik izan dantzaren mundutik eta etorritako perfilak baizik eta osasun mundutik etorritako perfilak ere. Ez dantzatzea bakarrikan formari dagokionez, plazerari dagokionez, baizik eta gure osasuna, bai fisiko eta bai mentala, zaintzeko. Eta asko ikasten da, bai maila pertsonalean, baina baita harremantzeko modutan ere bai. Ikusiko duzu, uste duzuna baina askoz ere gehiago dakizula, eta askoz ere gehiago eraman ahal izango duzula etxera horrelako jardunaldi batzuen ondoren. Eta sorpresa handiak hartuko dituzu. Bai.